Bueno, lehenengo eta behin, eskerrik asko eta ondo etorri danoi, gaurko Durangaldeko ikerlari gazteen hirugarren sariketaren sari banaketara. Esan dagoen bezala, hirugarren sariketan aldia da, esango, hirugarren sariketa aldia. Duela 3 urte sortu genuen ekimen hau, Gereiaga elkartetik, asmoa esanez, Gereiagaren jatorrizko helburuak direna, Durangaldeko ondarea, historia, kultura, ikertzea, zabaltzea eta zaintzea, diren helburu horrek gazteen artean edatzea eta gazteei ere tokia egitea eta lan honetan ere eurentzako erraztasunak emon eta batez ere sustapen lan horretan ikerketa lan hauek saritu. Aurtengo sariketan bi kategoria egon dira, bai? Hau hirugarrena, bai. Ez, aurreko lehenengo banaketa egin zan Astolako kartzela sarrien, eta aurreko egin zan Otxandizon. Eta aurten Durangon. Bai. Ez, saiatzen gara beti sariketa ekitaldia edo egiten saridunan herrian. Hau no. Oso ondo. Ekarpen honen ostean... Aurten bi kategoria izan dira, 18 urte arteko gaztentzat eta 18 eta 35 urte artekoentzat. Lehenengo kategorian ez da lanik aurkeztu, bigarren kategorian 5 lan aurkeztu dira, kalitate oso altukoak, aipatu behar da, eta erabakia erraza izan ez den arren, azkenean saridun bat hautatua, eta hau izan da Marta Calvo Larralderen lana. Lan honen izenburua da, Abadiñoko Nuestra Señora de Begoña Barnetigia, frankismoaren ongintza sistemaren hastapenetan, 1929, 1951. Eta aipatu behar da ere, sariketa hau ez zela posible izango, Durangaldeko mankomunitatearen laguntzarik gabe. Idoia Otadui, mesez, mankomunitateko presidentea, berro batzuk ingo dauz. Arratzalde hon guztioi, aingeruk esan duen moduen, hemen nauzue, Idoia Otadui naz, urrian sartuta mankomunitatean, eta gaurko egunean hemen batu gara, saridunei, gazte ikarlerei sarixe moten, bai? Eta, berak esan duen moduen bebai, urtengo deialdia 3. da, helburua gazten euskarazko ikerketa zabalkundea divulgazio lanak sustatzea, eta esan beharra dago, eurei esker Durangaldeko arlo ezberdenei buruz gehiago dakigule. Orduen, ez naz luzatuko gehiago, eskerrik asko aurkeztu diesen gazte guztiei eta zorionak. Eta, bebai eskerrak emon, epaimaikide izan diren, Iruri Altzarrek eta garaiko bertzolaria eta euskal filologia ikaslea, Helene Sánchez, Durangarra, bioteknologiako doktoregaia, eta Ainhoa Zabarte, kasetaria eta ikusentzunezkoen tan aditua. Eurek egin dute, epaimaiaren lanaren balorazioa, eta horrela jarri dute. Lan osoa da eta ondo egituratuta dago. Marko teorikoaren lurreratze egokia egiten du, testu inguru zabal batetik hasita, Abadiñoko errealitatera ekarrita. Horrez gain, frankismoaren beste aurpegi bat erakusten du. Honekin, Marta Calvo Larralderi hitza emango diot, berak aurkeztu dezan, bere lana. Zorionak. Hau da, aukeratu dudan lehenengo argazkia da, goitza honi buruz topatuta lehenengo informazioa, eta horregaitik ekarri do lehenengo diapositiba moduan. Ibili nintzen auxilio soziali buruz zerbait zegoen ikusten, ez neban espero hau topatzea, eta aurkitu naban berri bat, ez? Eta berri horretan agertzen ziren hainbat egoitzaren proposamena moduan, ez? Osea, eraikitzeko edo baseuzela, ez?
eta agertzen zen Abadiñokoa ja egoitza moduan ja kokatuta, ez? Orduan besteak ziren proposamenak eta hau ja zegoen martxan. Orduan niretzako sorpresa handi bat izen zen eta horregaitik hasi nintzen gero sakontzen eta informazio gehiago topatzen. Eta, bueno, esan dudan moduan berri bat bakarrik da, ez dago informazio handirik, baina hori da topatu nabana. Eta, bueno, lehenengotaz ez nekien oso ondo Abadiño zala bai, baina nun zegoen, argazkia ez da oso ona, eta gainera dago eraikinaren atzekaldetik atarata edo horrela, ez? Orduan, apur bate Sherlock Holmesen lana egin nuen, baina. Auxilio sozial zer da eta nondik sortzen da, gerra zibilari oso lotuta dago. Hau da Mercedes Sanz Bachiller, bera da falangista bat, eta Javier Martínez de Bedoya da beste bat, ez? Normalean esaten dana da bera izen zala sortzaile eta beste laguntzaile, ez? Javier Martínezek bai zuen esperientzia Alemanian hasian, eta ezagutzen zuen ondo hango ongintza sistema eta biak batera egiten dutena da berri bat sortu, ez? Ideia esan zerbait handia egitea, eta hasieran sartzen die elkarten moduan edo, ez? Igual, bere senarra justo hilein zan Valladoliden, eta bera ara joeten da, ez? Matxinatuak laguntzera, eta horrela, eta bertan ikusten ditu pilo bat aur, miseria egoeran, ez? Orduan, berako kontatzen du, hasi zela horrela, ez? Bueno, gero edatzeko, bai izaten du Eliza Katolikoaren laguntza eta bai militarren laguntza, ez? Molarena oso zuzena da, ez? Berari eskatzen dio edatzeko baimena, hasieran bakarrik zegoen hori nazionalen lekuetan, ez? Eta berak eskatzen du auxilio sozial, zerbait oso handia eta hori egiteko proposamena, eta besteak bai ez esaten dio, eta Bilbotik ikasteko, eta, bueno, hori da apur bat horren hasiera. Aurren egoitzak badauz ama eta umearen obra honen barruan, dala atal bat, eta hurrengo urtean hasten dira. Aipatu dudan Mercedes hori, kriston boterea lortzen dau, eta botere horrek egiten daube bai, botere harremanak izatea beste mugimenduko emakume batzuekin, ez? Pilar Primo de Riverarekin adibidez, izan zuen kriston gatazka, eta horregaitik Mercedes bota egiten dute elkartetik, ez? Da sortzailea, baina denbora oso bitzean kanpora doa. Eta hau da bere lekua hartu zuen Akarmendi Kaza. Izen zala propagandarako emakume oso bikaina, bera zalako eleberrigile arrozen supersalmentak egiten zituena, edo, bueno, nik ez dut irakurri, baina holan. Eta emakumeen papera dinot, adibidez, aurrak gehienak mutilak ziren, baina aurrak zaintzen zituzten gehienak emakumeak ziren. Egia da, holan, puntan zeuden bi emakume horiek kenduta, piramide horretan danak mutilak, gizonezkoak ziren, ez? Militarra gainera. Baina gero zuzeneko harremana emakumeak ziren. Hasieran, bai, mugimenduko emakumeak, zuzendari bilten zirenak, eta Abadiñoko kasua hori da. Gero bai, batzutan monjak sartzen dira, baina normaleak gizonezkoak ziren. Eta bai zituzten beste hainbat funtzio, ez? Erizain, maistra eta guardadora hau zirela gehienak. Guardadora hauek ez zituzten olako, ez zuten formakuntza handirik, ez ezer, batzutan gainera ziren beste goizetako neskatoak, batzutan zigortuak eramatzen zituztenak bertara, eta horregaitik testigantzetan agertzen dira asko indarkeri, eurek aurrak, tratu txarrak jasotzerakoan eta aurrek aipatzen dituzte, ez hainbeste gizonak eta horrela, eta batzutan esaten dute aurren misoginia ere hortik sortu zela, indarre mailak eurek zirelako. Eta gero, aurra abandonatua. Auxilio sozialek esaten zuena da,
igual ez duzu irakurten ez, baina ni blancos ni rojos, simplemente niños de España, ez? Eurek esaten zuten, ez dituztela bakarrik euren umeak edo ume nazionalak hartatzen guztiak hartatzen zituztela, justizia sozialaren laguntza, ezakizer, Eta asko esaten zuten ume zurtzak zirela, gerrako ume zurtzak, haur abandonatuak, porque gorriek utzi dituzte hortik bakarrik eta ezakizer, ez? Eta haur abandonatuaren kontzeptua interesgarria da, zaharra delako eta eskuartzea ere zaharra delako, ez naiz asko sartuko, baina bai, haur abandonatuaren kontzeptuak nahazten ditu bai delitugileak eta bai eskaleak ere delitugile zirelako, kontzeptu nahiko eskasa da, eta gauza asko nahazten ditu. Eta auxilio sozialek egiten dutena da, gorriak ere, gorrien seme alabak ere, motxila horretan sartu, ez? Orduan, goizetan danatarik egongo zala pentsatu behar dugu. Gero barnetegiak nolakoak ziren. Nik topatu dut esaldi bat, asko guztiatena, eta esaten duena da, kuartelaren eta komentuaren arteko zerbait zela. Igual, nesken egoitzak ziren gehiago komentu eta mutilienak gehiago kuartel. Baina bietan zegoen denetarik, ez? Bai aipatzen dute rutina erlijioso oso potente bat, ez? Goizetik hasi eta ja otoitzetan ibili, bueno, nik ez ditut lan mesako gauza guztiak ezagutzen, baina bai otordu guztietan eta oso gauza potente bat zala, ez? Gainera, gero militarizazioa ere bai, ez? Falangeren asunto guztiak ikasi, jantzi, horregatik esaten da ere adoktrinamendua zala, ez? Gero, aurrak dispertsioa jasotzen zuten, ez dakigu, bertan egotea aurrak ez du esan nahi bertako aurrak zirela. Adibidez, Bartzelonakoak Portugaletera eramaten zituzte, Badajozekoak Gipuzkoara eta horrela, ez? Sistema horretan pentsatu behar dugu. Eta gero jakitea ere bai, ez zela gaur egun erratioak eskatzen dira, ez? Baina momentu horretan ez dago erratiorik. Pilo bat ume zeuden eta aliketak gehien hobeto. Galdera bai diko zue esan, porque oso askarna. Eta hau da txosten bat deko zuena Gerediagan, dala, publizidade txosten bat, eta 5. urtekoa, Bizkaikoa bakarrik, eta bertan agertzen da mapita bat, eta oso erabilgarria iruditzen zait. Bertan agertzen dira, nik kokatu ditut oran borobiltzoak zuek ikusteko non zeuden egoitzak, eta bebai ibilbidea, ez? Abadinokoak egiten duten ibilbidea, nahiko luzetxoa bada, eurek egoitza hori iztean sodupera joaten dira, eramaten dituzte bai umeak, bai langileak eta bai egoitzaren izena, dana joaten da sodupera. Geroan egoten dira urte batzuetan, eta gero ja hortik banatzen dituzte mutilak Mungiara eta neskak Bilbora. Baliteke gero Mungiako mutilak Portugalete edo Barakaldora joatea, baina hori ez da aipatzen. Eta gero Gordesola agertzen da adibidez, baina ez da aipatzen ezer. Bai egon zala, baina ez da besteena egiten da deskribapen txiki bat, baina Gordesolakoa ez da aipatzen ezer. Eta Orduñakoa adibidez oso deigarria da zituen mutil guztien gaitik, ez? 250 edo kasi 300 mutil egon ziren bertan. Momentu batean aipatzen da agian hori kontzentrazio esparru bat izen altzala, eta balitiko eran izate, baina informazio gehiagorik ez dago. Eta txosten horretan agertzen da argazkitxo hau, dala, oso ondo ikusten da egoitza, eta egiten da deskribapen bat, ez? Hemen ikusten dozue agertzen direla hainbat aurrez, baina ni zifra hori zalantzan jartzen dut apur bat, ze beste leku guztientan esaten da 55 edo 65, 80 igual gehiagitxo da, gainera ikusita lekua, ezagutzen duzu, gehiagitxo, ez? Baina, hori neska eta mutilak 7 urte, eta urteak berdina. Ez dago oso argi noiz hasten dan, ez dago oso argi noiz izten den, dana da oso baliteke, ez? Eta gero zuzendaria, ez? Eugenia Diez, eta beste leku batzuetan Eugenia Diaz, de Urrutia, eta
kamarada deitzen diote, beraz, sekzion femeninakoa minimo. Eta gainera esaten da, zuzendariak normalean bilatzen zituztela oso emakume sutsuak eta oso mugimenduari lotuta eta oso, bueno, euren ideala, ez? Eta nortzuk ziren, Abadiñon egon ziren aurrak. Ez ditugu artxiboak, orduan izen abizenak eta ezakigu, bai pentsatu nuen lehengo eta igual izen ahel zirela presoen seme alabak, badakizue ondarrutik adibidez egume asko desagertu zirela eta horrela. Baina gero egia da, badauzela ume horien memoria batzuk eta adibidez Durangaldeko beste leku batzuk bai aipatzen dira ume horret han egon zirela eta holan, baina auxilio sozial ez agertzen. Orduan, txosten horretan bai aipatzen da, hau, y así vinieron los que estaban en Francia, Inglaterra, Bélgica y Rusia, ez? Orduan, gerrako umeak izatea bada aukera bat. Hau bai da gauza bat nik ez nekiena, edo ez nuela informazio handirik, ez? Osa, nik ikusi dudanean olako gerrako umeen dokumentalak eta horrela beti da atzerriratzea, ez? Eta buelta edo ekartze hori ala beharrez egin zela edo nik ez dut jakin. Eta bai, 20.000 bat aurrek ekarri zituzten. Ekarri zituzten eta gainera, berez esaten dutena da, hauren gurasoak topatu ezinean egoitzetan geratu zirela, ez? Baina badago nahiko informazio horren inguruan, familia asko ez zirela falangerentzat, nola esan, egokiak hori da, marxismoa hauren dako zan gaixotasun bat, orduan pentsatzen bazuten familia horrekin umea gaixotuko zala, ez zioten ume hori ematen. Orduan aurrasko horrela geratu ziren egoitzetan. Eta gero presona posible da, baina, bueno, igual ez hain posible. Ume zurtzak seguramente ere bai, eta aurra abandonatuak agian ere bai. Portugaleten ibili zirenak moduan, baliteke igual beste kontzentrazio esparru batetik ekartzea, edo baina hori ez dakigu. Eta hau, Gerediagan topatutako argazkia, ez? Hau zizilik agondo ez den topatzen. Eta nik bakarrik identifikatu ditut bi pertsonai, bat adala Genaro Riestra eta de bestera Eduardo Lastagarai. Beste guztiak ezakin nortzuk diren. Zuek badakizue, ondo etorria informazioa. Baina hori, gauza asko dauzela argitzeke, ez? Ez dut aipatu, baina auxilio sozial funtzionatean delegazioekin, ez? Piramide batean. Nazionala, provintziala eta lokala, ez? Seguramente Abadiñon egongo zan delegazio bat. Nor zan delegazio horren parte? Arantzibia arkitektoa baliteke horren parte izatea, dakigu, ez? Egoitzaren irekiera eta itzira data zehatzak, dakizkigu, ez? Etxearen jabegoa da, oselan heltzen da etxe hori egoitza bat izatera, ez dakigu. Seguramente ere arantzibiarekin lotutako zerbait. Gero aipatzen da, langileek etxe bat zutela ere. Aurrak zeuden etxe honetan eta langileak beste etxe batean. Zein zan etxe hori? Ez dakigu. Zenbat langile ziren? Ez dakigu. Zenbat aur ziren? Ez dakigu. Aurren bizi baldintzak eta testigantzak, ez ditu nik bilatu dudan informazioan agertzen dira testigantza asko, baina beste erkidego batzuetako informazioa dago. Euskal Herriko Nafarroako zerbait badago, baina bestela ez dago ezer. Eta orduan, testigantza horiek falta dira, ez? Aurre horiek haukingo da bezoin 80 urte inguru bizirik badauz. Eta ordan hori topatzea falta da, ez? Egia da gero beste goitza batzuetakoak gazteagoak zirela eta denbora luze zigaro zuten horrek posible da, ez? Igual Barakaldo edo Portugaletetik
ohitura hartzea, bertan bizitzea edo ezakit. Azkenean, hauek asko mugitu ziren, eta ez zuten aukerarik izan leku baten errotzeko, ez? Baina, igual Portugaletekoak adibidez, bertan sartu baziren hasieratik eta geratu baziren 20 urte izan arte, aukera bat dago ez bertan bizi ahal izateko. Eta gero, jaunartze eta bataioen asuntoa, ez? Hori dala, azken finean, argazki honen gauzarik interesanteena. Auxilio sozialek egiten zuen evangelizazioa, eta hor ikusten dira pilo bat apaiz, aurrak baiala bai sartzen ziren Elizaren munduan, eta bataio eta jaunartzeak askotan suposatzen zuten ere bai nortasun aldaketa bat. Badauze hainbat testigantza ez esaten dutena, izena betzenak aldatu egin zizkietela, eta horra adopzioak eta mundu guzti hori, ez? Zenbat izan ziren? Izen aldatu zieten edo ez zieten, ez dakigu. Baina, gauza asko geratzen direla jakiteko hori bai. Eta beste barik, mila esker Gerediagari aukera hau emateagatik. Eskerrik asko, Marta. Jakin dezazuen lan hau, Martak aurkeztuen lan hau argitaratuko gule Gerediaganen webgunean, dokumentategian, honok jaitsi eta irakurri ahal izan dezan. Eta udazkenean argitaratuko den Astola Gerediagareko aldizkariaren 18. alean ere laburpentxo bat argitaratuko da hori. Durangoko azokan ere erosi ahal izango duzue. Honekin batera, mesez, Marta, etorri, sariaren banaketa egingo dugu, Idoia eta Gerediagako kudeatzaile Beñat Gaztelurrutiak, 1.000 euroko saria emango diote, Marta Calvo, saiketaren irabazleari. Kenduko naz, paretik. Bueno, eta oinarte sariketa bakoitzan egin dugun moduen, ekitaldiari, bukaera bat emoteko ez, eta herriko beste elkarte batzukin ere harremanetan sakontzeko, aurten Durangoko Izarra Astronomia elkarteakin egingo dugu ekimentxo bat, ez? Eurek aurkeztuko dozkue euren lana, gero bizita guia hutxo bat egingo dugu. Izarra Astronomia elkartea da Joaquin Rueda irakaslean iniziatibaz, 80. hamarkadan hasieran ez, behatokoi astronomiko bat eraiki zabien hemen Itxaurrondoko eskolan ez. Udalak jarritako dirua eskerre hasi zaben bidea eta denboragaz hainbat materialez hornitzen junda. Eta, azkenengo urtietan, Durangoko ikastetxetako ume eta gaztetxoekin bizita guiatuek egin izan die, eta batez be, astronomiarekiko zaletasuna ezagutzak eta zabaltzie eta elkartean helburua. Izatez, aurkezpena iazuk egin duzula esan ditzakegu, ze hori egin duaz esatera, 80. hamarkadan Ludiren aitak, Joakinek sortu zuen, hor dago, baina, 80. hamarkadan orduko zientzian inguruko bultzada bat egin zuen, gero ikusko duzuen nola oraindik hor jarraitzen duen, jakina, eta momentu batean egiko gara, baina hor sortu zuen, hor dago Joakin, hemen Ludiren aita, eta 82an, urte bat du, hemen inguruko zale batzuek, erakizuten, elkartea sortzea, eta astronomiari bultzada bat ematea. Baina, hemen iruditxo batzuk, gehien bat jakina. Egia da, moral handia daukagula, ze begira gaur ere, ze guraldi daukagun, baina hemen lortzen ditu gauzak. Eta lehen aipatu dugu nola bazegoen astronomia gela bat, baina albiste hon bat eta albiste txar bat. Albiste hon bat oso harrikastatua izan zela, 2007an hasi zen eta 2021 arte martxan egon zen, Estebanekin, hor dagoen irakaslearekin, baina 2021an itxi egin zuten. Eta, hemen oraindik edeltez ezkidu, ezta? Ekartetatik baina
gurasoek galdetzen dute baditugun. Eske, batzutan nahazten da izarra elkartea eta astronomia gela. Azkenien astronomia gela izan zen, hori, udaletxe eta Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailaren arteko akordio bat, eta, bueno, izarrak bultzatuta, baina hori, zelan gero batzuk pentsatzen dute gu garela astronomia gela, eta gaur egun, gu bolondrez egiten dugu lan hau, mantentzeko apur bat bizirik hau, mantentzeko behatokia, eta, gelako materiala, eta, urteetan zehar batu dugun material guztia hor dekogu, baina, hor gabiz, mantentzeko behintzat, hori, zaletasun hau, eta, bai. Baina, nahi ginen argitu. Hori, ez dugu itxurapena galtzen momentuen batean proiektua Eusko Jaurlaritzak edo berrartzea, baina momentuz, eta hori, ekintzak egiten duguna, behaketak, txangoak, eta, bilerak, oraintxe erakutziko dizu pizkatxo bat gure materiala, eta aldena, zer daukagun hemen, eskerrik asko, zeratik,